daude asko zahotz gehiago, ez? Eliteko ahotsak, Nafarroko eliteko ahotsak euskalduna direnak, baina horietako zenbat dira euskaraz kulto. Oso gutxi, baten bat baldin bada. Ez? Gehia, ez, udako eztabaida hori, ez, zenbat liburu irakurri dituzte euskaraz udan. Edo ez ezagun urtaro batera mugatu, azken urtean. Ez? Ala euskarazko prentsa irakurtzen dute, kezkatzen, ez? Kezka daukate, ez dakit. Angel Erroren ala Onintzen Beitaren ez dakit ze zutaberen inguruan egon den eztabaidarekin. Esango nuke ezetz. Esango nuke ezetz. Bueno, ba bai, administratiboki badituz eskubide batzuk. Badakizu oso ahulak direla, ez? Eta oso militante izan bezarela kausa hoietan. Bai, badauzkazu erreferentziazko pertsona horiek euskaraz hitz egiten dizute zu jartzen dituzun edabide horietan. Eta bai, konsumitu ditzakezu euskarazko produktu batzu, ba, ezakit, Iruñarriko liburu dendagienetan daudelako, ba, hemengo antzokietan lantzean behin badaudelako eskaintzak. Baina ez duzu modu integral batean. Esan edut, Iruña batean agian gara Bruselan Flandriarrak direnaren bikoitza ala gehiago. Zeran dira euneko 10-etik bera, Bruselan. Zuzinera zoaz Bruselan eta azpititulatua dago. Esperientzia kultural hori, diote, Nederlanderara azpititulatua dago. Esperientzia kultural hori, Iruñarrian da, ezinezkoa. Asko jota, joango zara, ba, euskaraz egin diren bi hiru lau filmoiek gaztelaniazko azpitituluekin ikustera daudenean. Baina oso, ez? Hemen gerrarik gabeko gerra bat egon zen, errepresio itzelarekin, eta horrek isilarazi zituen, ez bakarrik euskalgintza eta ez bakarrik euskara jakina, mugimendu sozialista, mugimendu anarkista, sindikalismoa, errepublikanismoa, nazionalismoa, gauza asko pakete horretan daude barruan.